kontuan izan behar da, olako egoera baten aurrean gogorra dela, porque pertsona prestatua gaude, heldua den o edadea duen jendea ikusteko edo hiltzen dela zehatzeko, baino gazteakin ez. Eta gutxiago zuen adina edo gertuko adina baldin badu. Eta oso gogorra izan zen. 15 urtekin bizia galdetzea latza da. Ez nuen sinistu nahi hori gertatu zenik eta edozein momentuetan pentsatzen nuen Richard azalduko zala. Baina ez zen horrela, noski. Oso txarla poliki iruditu zait. Adineri egokitua, uztartu da baliabide digitalak eta presentziala ere bai. Bigarrengo fila. Barrak ari den eska, bai. Ez dut atzera, zu, badakizu zein diren istripu gehienen atzean dauden kausa? Alkolak. Perfecto, beste bat? Droga. Goi? Gustatu zaiz, iteigu kontuatzea karreterako arriskutaz. Ze igual eratezu eta momentu nezea kontuatzen. Guten bazai gurasoekin o lagun batekin edo kotxian, eta istripu bat ikusten bozue, behar dezue, zuen kotxia leku seguruan aparkatu. Leku seguru batera eraman, zuen kotxia, eta deitu bat bira. Historia gehiena gustatu zaitena, izan da Alaitzena. Alaitzen historia gustatu zait. Iritzek gogorra izan dela, gaizki pasako zula, baino bain hemen dago eta superatu indala. Urte batzuk igaro ondoren gidabaimen atera nuen eta guztiok galdetuko diozue zuen buruari ea beldurra diodan. Erantzuna ezezkoa da, ez diot beldurri gidatzeari, baina bai aitortu behar dut, adibidez, kamioi bat aurreratzerako orduan, igarotzen den segundu hori, erabat aurreratu arte horrek bai ematen didala beldurra. Kamioiek errespetua ematen didate egia esan. Zuek adibidez, azterketa bat suspenditzen baduzu duzu aukera berriro egiteko. Errepidean ordea askotan ez daude bigarren aukerarik. Eta adamik dioen bezala, zuk ez duzu ordezkorik.